bila, militantea baina pasota, kaleko musikaria, iritzi emale, irrintzi egile, ta noski bertzolaria, Euskal Herrian ez da kabitzen, Frediren poligamia. Neba arrebak ta irudira, hau da aukero kuadrilla, ona hurrengo estradurantza, itxaso hurbil dadila, espeziea ontzen doala, adibide biribila, beste bioien gauzaunak deukoz, gainera ez da mutila. Xabier Paia behin agertu zen, bertso eskolako klasera, eta gaur egun txirritak daki, nora heldu leiken luzera, igaz txapela bizkainoa, eroan eban etxera, ta seguru gaur etorri dala, guri flauta ikutzera. Arratsalde on. Guk hasieran gutarrek eskaini zigutenean beraien festan parte hartzeko aukera, lehenengo pentsatu behar izan genuen nola etorri, edo zertara, zer bertsotan, edo musiko, edo... Eta azkenean erabaki genuen gu izan da, eta gure gutar guztiak ona ekartzea. Eta ikusten duzuenez, gure gutar batzuek ere badaukagu Paiatarrok barruan gutar musikoa, baina ipuin kontalaria ere bai. Eta zuzen ere hori da egingo duguna. Ipuin bat kontatuko dizuegu oso aspaldi nonbaiten herriren batean gertatutakoa. Ea gustatzen zaizuen. Baziren behin bi anaia, herri berean bizi zirenak. Biak musikariak ziren, musikari onak apartak, baina sekula ez zuten elkarrekin jotzen. Sekula ez, herriak beti konparatzen baitzituen. Hau bestea baino hobea da, horrek honek baino hobeto jotzen du, beti lehian eta beti konparazioan.
zuten biei, ordu eta leku berean. Eta elkarren aurrean erratu ziren, bakoitza bere instrumentuekin, bata biolinarekin, eta bestea xirularekin, eta zegoen jende guztia aurrean, ia eurek zer egingo zain. Nor partitura lan duena, nor soinurik osoena, elkarrekin lehiatzeko zain. Hartan konturatu ziren, musika askoz ere politagoa zela elkarrekin jo ezkero. Musika tresna baten eta bestearen melodiak uztartuta politagoa zen dena. Jendeak txalo beroago jotzen zuen eta belarriak are gehiago gozatzen ziren. Eta erabaki zuten aurrerantzean elkarrekin joko zutela.